Arratsaldeon guztioi, itziatan etorrila esan bezala Izarrekin sare etxera plataforma izenean. Lehenengo esan nahi dugu, 2 hilabete ez direla pasa, Izar hitzorian egon zenetik, urtarrilaren 15ean bera idaztea duzen bera hitzen. Orduan, lehenengo gauza indarkeria matxistaren aurrean gaudela, argi ikusi dugula, ez da dituen duten bezala, klase sozial guztietan, gizarteko sektore guztietan ematen den indarkeria badela. Igandean 7 aste ingo ditu, Kontxik, ezagutuko zenuten edabideen bidez, Kontxik berria jaso zuenetik, orduan imaginatu Donostian egon, zure biloak hartzen saiatu direla enteratu eta Valentziaraino joan, lehenengo gauza, 600 kilometro kotxean. Igandetik aurrera sararen inguruko jendea, lagunak, auzokoak, gaiarekin sentsibilizatuta zegoen jendeare bai. Korrika eta presaka hasi behar izan ginen, pixka bat familiari laguntza hori antolatzen. Lehen egunetik ondoan izan zuten jendea, izan zuten familiak. Ondoren turnoak antolatu behar izan genituen, pixkat familiari laguntza eskaintzen jarraitzeko, pixu bat alokatu behar izan zen Valentzian. Esan edo ere bai hori edabideetan, edabide Espainiarretan bereziki berria zabaldu zenean ez da, nola Sararen nolabait jopuntuan ere jartzen zen, bere argazkia, bere atxiloketa unea, eta hori esan nahi egin ere. Gero Kontxi Amona kontatu duen bezala, kustodiak edo egitzieten, Izarren kustodia, babesgabe zegoela argudiatuta, Amona lehen unetik antxe zegoenean, 3 aste, kustodiak eduta, eta horre Izarrek amarekin egoteko aukerari gabe, 2 egunetik behin ordu bete. Labankatua izan berri den egume bati dagokienez, beraz, imaginatu drama. Hori Valentzian, gogorrak, lehenengo egunak, ondoren umea osatzen zijoala, eta burra lasaitu ginen zentzu horretan. Eta gero ikusi genuen, benetan arriskua zegoela Izar eta Sara banatzeko. 3 urteko ume bat, arako eraso bat jasako zitean argi dago ama ondoan behar zuela. Banaketa hor zegoen, eta orduan hasi ginen plataforma sortzen, Sararen inguruko jendea. 3 lagunak betea ditu Sarak, 3 urtetik 12, orduan legalki, inolako arazorik ez zuen suposatzen, funtsezko aldarrikapena, ez zela amatalaba elkarrekin egotea. Hor daude eskubideak ez da, 3 laurdenak, adin txikikoen eskubideak, betik lehen ezten direnak, umen, etxetik gertuko espetxe batean egoteko eskubidea, ikusten dugu, eskubide batzuek betetzen zaizkila, beste batzuei berriz ez.